Mai gainean zegoen pixkat, ez era estrategiko batian, baizik eta era, ia, esango nizuken, natural eta konstiente barra inkonstiente batian. Eta, bueno, hau igual bai da buelta bat gure hasierako zinera, ez? Eta igual hor egon behar da horako elkarrizketa bat, eta igual hortik joan barra jakinda, historiak bere unibertsua dukala eta kontatu behar zela gauza konkretu batzuk, era konkretu batian sortzeko sentsazio eta emozio konkretu batzuk, ez? Da Vicente, pixka bat libre sentitzen da. 76 urtekin bizi izan ez duen hori bizitzeko gogokin. Sexua bila, festatik festa. Eta horrela da bilela gaixotasune batez, alabak hartu eta Donostia ekartzen du eta residentzi baten sartzen du. Eta hor barruan daudela hor hasten dira komedia, beak usten zuen nahiko onartua zeukela bere homosexualidade hori, baina kontuatzen da ez. Eta orduan berriro pixkanaka armarioan sartzen da. Urteak zeramatzan Kanarietan bizitzen. Ze ondo. Baldago, jakin beharko genukeen beste ezer. Oso gai unibertsalak jorratzen ditu. Halako historiak iristen dianean, ez dezu, ostra, hau ez da kontatu haindiko, ez da hola kontatu, eta oso polita da. Gaur egun, 75 urteko gizon baten armarioa sartze prozesua oso interesgarria iruditu zitzaiten. Palomas dela nik idatzi deten gauzaik pertsonalena, ez? Nere burua isladatzen da hor nolabait esateko, eta batez ere Vicenteren pertsonaia bada nere personaren edo proiekzio bat, ez dakit hemendikan 25 urte barru Vicente bezala izango naizen, baina bai zentzu horretan idatzia dagoela, ez?